another one bites the dust. Hey, hey, gonna get you too. Another one bites the dust. Abenduan sartu berri gaude, udazkenean oraindik. Hala ere, negua dirudi. Hotza, euria, elurra, etxean geratzeko guraldia. Euskal Herriko errepideak baina, jendez beteta daude. Milaka eta milaka lagun, milaka eta milaka zoro zoragarri arineketan dabiltza euskararen alde. Lehenengo korrika da, historio paregabe baten hasiera. Laurogeiko hamarkadan, sei korrika egin ziren. Urte haietako egoera politikoa nahasia zen Euskal Herrian, eta korrika etzen geratu giro gaiztotu hartatik aparte. Lehenengo edizioek arazo askori egin behar izan zieten aurre. Debekuak, mehatxuak, alderdi batzuen boikota, diru laguntzen ukatzea. Baina euskaltzaleak ez ziren kikildu zailtasunen aurrean, eta edizioz edizio, Euskal Herriko kaleak bete zituzten euskararen eta aekaren alde. Hasi eta hamar urtera, korrika sasoi betean zegoen.
hogeigarren mendeko azken hamarkadan, bost korrika egin ziren. Larogeta marreko hamarkada, EITB-ren boikotarekin hasi zen, zazpigarren korrikan. Eta Eusko Jaurlaritzako kide baten parte hartzarekin amaitu, zortzi urte geroago, hamaikagarren edizioan. Aldaketa esanguratsua, baina ez urte haietako bakarra. 1983an, zortzigarren edizioan, korrika kulturala jarri zen martxan. Lasterketaren inguruan, denetariko kulturekimenak egiten hasi ziren. Kontzertuak, tertuliak, hitzaldiak, antzeslanak, erakusketak. Edizio berean, korrikaren lehenengo kanta ofiziala egin zen, Aide korrika zuen izena. Eta Tapiak eta Leturiak abestu zuten. Aide korrika, alazankoa. Aide korrika, arraio pola. Aide korrika, dita korrika. Hogeta bat garren mendea heldu orduko, uolde geldi ezina zen korrika. Mende honen lehenengo hamarkadan, bost korrika egin ziren. Korrika herri bat, mugimendua, baratortatik beinatentzat, beste zinezko mizik... Urte haietan, edizioz edizio korrikaren onarpen sozialak eta parte hartzeak etengabe handitzen jarraitu zuten. Fenomeno horrekin batera, munduan zehar barreiatutako euskaldunak korrika paraleloak antolatzen hasi ziren.
diasporaren korrikak ziren. Lehenengoak 1989an izan ziren Bartzelonan eta Londresen. Harrezkero, urtetik urtera gero eta gehiago izan dira horrelako ekintzak mundu osoan. Posiblea da klik aldatzea, elkarren artean konektatzea, pra, pra, praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, ei, lantalan, banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Hamarkada honen hasieran Euskaltzaindia omendu zuen 17. Korrikak. Laster, Txillardegi omenduz, Euskara Batuaren aita gain zuzen, 10 urteko zikloa itxiko du. Bitartean, beste hiru korrika joan dira, eta bakoitzean parte hartzeak hasten jarraitu du. Liburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera bera gara herri-zerri. Azkenean, duela bi urte, Otxandiotik Iruñera joan zen edizioan, AEKak duela ia 40 urte ekimen paregabe hau asmatu eta abiatu zutenak, omendu zituen. Zara batzuk gara, zara batzuk gara.
1980an, Euskal Herriko errepideetan, historia eder baten hasiera idatzi zuten milaka euskaldunek. Laster, apirilaren 4-14 beste kapitulu bat idazteko aukera izango dugu, 21. Eta Ekak, kapitulu horretan, klik egiteko eskatu nahi digu euskaltzale guztioi. Klika geure kulturari, klika euskarari, klika korrikari. Klika ikastea, erabiltzea, jauze egitea. Klika soinuaz dantzatu euskaraz. Klika elikatzeko. Azteko. Konprometitzeko. Klika euskara gozo! Urrut, ikinirikinikrik! Klika hobizi. Edo klika belarri prest. Klika gure aukera. Klika aeka. Klika korrika.